urtero bezala urten ere Tolosaldea Sahararekin elkarteak maiatza borrokan deituriko jardunaldiak antolatu ditu. Jardunaldi hauek urtero ospatzen ditugu, maiatzak 10 eta maiatzak 20 artean, bi ekintzat ospatuz. Alde batetik Frente Polisarioaren sormena eta gero bestetik Frente Polisarioaren lehen ekitaldia. Aurten 40. urtea gogoratuko dugu. Aurtengo jardunaldiko egitaraua maiatzak 10ean hasten da, ostirala, arratsaldeko 7:00 kulturetxean, Alex Garcés, Western Sahara Resource Watcheko kidearen hitzaldia. Erakunde honek aztertu egiten du Marrokok Sahara Mendebalen egiten duen bere lehen gaia edo materia primako ustiaketa, ez? Eta, berez okupazioaren arrazoia azalduko digu Alex Garcés. Gero, maiatzak 16 ostegunean, arratsaldeko 7:00 Tolosako kulturetxean, Beñat Hatxenbarek Irizarrek hitzaldia emango du, hitzaldi didaktiko bat. Saharar herrialdeen historia gogoratuz aurtengo momentuko egoera arte. Izango dugu aukera, herri honen nortasuna eta oraingo arazoak ulertzeko. Gaia izango da Mendebaldeko Sahara konpondu gabeko gatazka bat. Gero, maiatzak 17 ostirala, arratsaldeko 7:00 Tolosako kulturetxean, zine emanaldia izango dugu. Aurten botako dugun dokumentala, Hijos de las Nubes izango da. Obra honen zuzendaria Álvaro Longoria da, eta produkzio lanan eta aktore lanan Javier Bardem ospetsua da. Dokumental honek sari desberdinak jaso ditu eta adibidez aurtengo Goiako dokumentale hobenaren saria jaso du. Gero maiatzak 18 Triangulo plazan, egun osoan, Erresistentzia Jaima antolatu dugu eta bertan dokumentalak, tea, Sahararen otxurak, musika, jena eta izango dugu egun osoan, giro alaian. Eta bukatzeko maiatzak 20 astelena, arratsaldeko 7:00 Trianguluan, elkarteratze bat antolatu dugu. Elkarteratze honen lema Marroko Mendebaldeko Saharatik izango da. Eta honekin maiatza borroka 2013ko egitaraua.